Kaixo, gaur atzenen antzerkia egingo dugu. Ni antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni kanben naiz eta antzerki honetan atz ama izango naiz. Dedo, atz. Kaixo, diugo naiz eta antzerki honetan atz aita izango naiz. Kaixo, di Xabier naiz eta antzerki honetan atz Claudia izango naiz. Kaixo, ni David naiz eta antzerki honetan azkarra izango naiz. Kaixo, ni Amets naiz eta antzerki honetan luzea izango naiz. Kaixo, ni Claudia naiz eta antzerki honetan laina izango naiz. Kaixo, ni June naiz eta antzerki honetan atz txikia izango naiz. Kaixo, ni Emer naiz eta antzerki honetan irakaslea naiz. Kaixo, ni Naroa naiz eta antzerki honetan noren bat izango naiz. Kaixo, ni Luka naiz eta antzerki honetan jabona izango naiz. Kaixo, ni Matia naiz eta antzerki honetan lagun bat izango naiz. Bazerin behin, ama atz bat, aita atz bat eta 5 seme-alaba. Nagia eta azkarra! Nagia eta azkarra! Bai, ama, joan behar duzute ikastolara eta asko jolazko. Bale. Eta egin lan ondo. Agur. Lodia eta luzea. Ia handia zarete eta Unibertsitatera joan behar duzute. eta unibertsitatera joan behar duzute. Bale, aita. Txikia. Zinez txikiena, geratuko zera etxen. Bale. Nagia eta azkarra joan ziren bere lagunekin jolastera. Txena gorri? Bai. Nor da ama? Nik? Bai, zu zera ama. Eta nor nahi du izan amona? Uia. Bai, zu zera ama. Eta nor nahi du izan otxoa? Ongi etorri unibertsitatera. Asko ikasiko dugu. Bai. Eta bitartean amatxo, aitatxo eta txikia bizkotxo bat esaten zeuden. Egingo dugu bizkotxoa. Marraduriekin, jereziekin, natarekin eta vaininarekin. Hemen dator bizkotxoa. Eta denak oso pozik bizi ziren.